etxian batez ere erdera zein dugu amagatik. Eta suertia izan genuen, aitak ikasi zula euskeraz, guri hitz egiteko gu jaio aurretik. Nere ama hizkuntza gaztelera izan dela esango nuke, eta etxeko hizkuntza ere bai, eta nire pentsamentuen da nire barruko hizkuntza ere bai. 11-12 urte inguru egin arte. Hor gogoratzen naiz konstienteki erabaki nula nik euskeraz nahi nula pentsatu. Hasieran identitarioki oso gatazkatsua zen niretzat, nire familia belarri motzak, mantxurrianoa, koreanoa, maketoa izatea, eta ni euskalduna eta gero gaina bertsolaria, ez nun beste bertsolaririk, ez bertsozalerik, ez gai jartzailerik, ez epailerik, ez inor ezagutzen bertso munduan, nire kasuan zehonik, ez da. Eta iruditzen zitzaidan nik zikindu bezala egiten nula. Bertso mundu hori kanpotar gurasoak eukita edo lotza emate zidan aitortziak nire gurasoak erdalduna diala, nire abizenek lotza emate zidaten, eta horako konpleju asko neuzkan, 25 urte inguru egin arte, Euskal Herriko lehenengo finalera iritsi nintzen arte edo, eukin nitunak. Ni pentsatzen dut etorkin batentzat euskara dela integrazio biderik zuzenenetakoa eta eraginkorrenetakoa. Eraginkorrena ez bada. Gaur egun kanpotik datorren boliviar bat, edo errumaniar bat, edo afrikar bat, edo arabiar bat, euskeraz entzuten dugunean euskaldunok gure komunitatera ateak zabaltzen dizkiogu persona horri. Iruditze zaigulako sensibilitate berezi bat erakusten ari dela. Gurekiko gaztelerarekin ez da hori gertatzen. Kanpotik datorren batek gazteleraz ikastea ez dugu bereziki apreziatzen. Normaltzat hartzen dugu. Esango nieke inbidia ematen diatela, ez da. Bizitzan izan dezaketen aldaketa handienaren atarian daudelako, ez da. Mundua zabaldu behar zaielako eta beraiek mundu berri horri ate joka datoz. Euskara ikasten ari diran horiek danak, ez da. Eta bizitzan zaila da gauza handiak egitea. Eta nik uste dut egin dezakeguna abentura eta bidai eta erronka handienetako bat hori dela gure barruan egin dezakeguna. Gero oso ulerkorra ere naiz, jende askok ez du lortzen iristea, euskaldun izatea. Batetik barne alegin horretan garaipena lortu behar dute, barneko aleginean, baina kanpoko aleginean ere bai, eta ez da bat ere erresa. Denok eskubide berdintasuna izan dezagun, euskaraz bizi ahal izateko. Hori denok bermatuta eduki dezagun. Barakaldoko auzo batean jaio edo Azpeitiko auzo batean jaio. Gaur egungo teknologia berriek ematen dizkiguten aukerak erabiltzea gure hizkuntza ikastearen edo erabiltzearen mesedetan, askoz gehiago egingo bagenu oraindik ere bide hortan, eta aurrekontu hirukoitza edukiko bazenute eta langilea 10 aldiz gehiago, hobeto, ez da? Beitu ze handia da mundua, ez da? Eta ze txikiak erangu. Ikastola sortu zituztenean pentsatzen zuten horrekin salbatu zala euskera, ez da? Euskaldunak sortzeko fabrikak martxan jarri ziralako. Eta gero konturatu zian hori ez zala nahikoa. Zenbat eta mundu bizimodu globalagoan, orduan eta txikiagoak eragu ere. Baikorra izan behar nahi zelako. Horregatik nahiz baikorra. Nik uste dut hobeto gaudela lehen baino. Euskal Herrian milaka eta milaka ume irakaskuntzan
misio imposible batean sartzen ditugula. Ez daukate baldintzarik euskeraz bizi ahal izateko. Askok etxean ez daukate baldintzarik, etxetik hasita. Kalean zer esanik ez. Gero komunikabideen aukera izugarri hortan ere, urtanta bat, gea. Eta ingurune guztia, testu inguru guztia, joera guztiak, baliabide guztiak, prestigio guztia beste hizkuntza batzutan dago. Eta gero nahi dugu ume horrek euskeraz hitz egitea normal, ume hori euskalduna izatea, ezta? D ereduan apuntatu dugulako. Eta ume horiek misio imposible batean sartzen ditugu, ze gero basamortura botatzen ditugu. Hola, esageratuki esan da, ezta? Uste dut euskararen bigarren iraultza bat behar degula. Frankoren garaitik ona egin dugu, aurrera bide bat, eta lorpen garrantzitsu batzuk lortu ditugu, baina orain ja denok euskeraz bizi ahal izatea bermatzeko garaia hasi beharko genuke, ezta?